Adimen artifizial generatiboarekin gure lana erabat kolokan egongo da, bai. Agian ez urte batean, bi urtean, bai apurka-apurka ikusiko dugu zelan geroz eta langile gitziago beharko da gauza bakarra egiteko, 10-tik bat agian. Baita nik ikusten dut agian ilustrazioan kasua, nire kasuan eta animazioan eta bai, ikusiko dela agian norbaitek esperientzia espaziala daukana bideoarekin edo zuzendari bat edo gai izango dela marrazten jakin barik planoak egiten eta estrukturatzen eta gauza osoak egiten. Agian etorkizunen artisauak geratuko dira eta artisau horrek gitxi izango dire. Artisau horrek beharko dutena bizi irauteko izango da jendea egotea oraindo baloratzen dauena lan artistiko eta eskuzko lan hori. Erabilera etiko bat gauza guztietan bezala. Esaten nahi da adimen artifizialak leku batetik eta beste leku guztietatik hartzen dituela ideiak eta modu batean oztu egiten dituela. Artea bera beti izan da horrela. Hartu dugu ideia bat, arte analogikoa, esan nahi dut, beti izan da holan. Hartu dugu ideia bat alde batetik, bestetik, eta azkenan pupurri horretatik sortzen da gauza berezi bat, gauza sinatu dezakezuna. Eta hori izaten da apurbet norberan gauza. Nik uste dut adimen artifizialak beste alor batzutan eukingo du arazoa etikan, eta izango da gitzi batzuek eukingo dutela potere guztia, elementu eta adimen artifizialeko tresna guztiak gitzi batzuk euren eskuetan eukingo dituzte, eta horrek sortuko daudiena da desoreka handiagoa gizartean.